Ikusentzunezko komunikazioko laugarren mailako ikasleak sei film labur grabatu dituzte. Ondoren, film labur guztiak elkartu baz, film luze bat osatuko dute. Ikasleanak parte hartzen dago bertan. Sei talde antolatu dira, talde bakoitza labur bat egin beharko du, eta gutxi gora bera laburrak hamar bat minutu irango dute, osea, hortxe, 60 minutu bueltan ibiltzeko asmua dago. Film laburren artean, loturak sortuko dituzte labur metraiari kohesioa emateko. Planteatu zen, behar zala gai bat neko unibertsala izango zana, gustatuko zana hemen eta beste donon. Filman gaia da maitasuna. Gai hori lantzeko egin ditugu ba, historio ezberdinak, ez? Ba, sikario bat jarraitzen ari da enpresari bateri, eta enpresari horrek batzen dauka maitasun historio bat, ez? Hori da adibide bat. Dago inemean sortzen den maitasun historio bat. Une oro lantzen da maitasunaren historia. Agian igual oso ñoñoa, baina aldi berian oso mamitzua, ez? Porque oso un mila eratara planteo liketzu gai hori, ezta? Eta gero, engenun loturarena. Nola lotu maitasun historio guzti horiek berain artean, ez? Eta azkenan ateazan biletearen proposamena. Eta hau zala, bueno, ikusko dala bilete hori labur guztietan, nola bait lotura hori egingo duena. Konpartitzen joan gara, talde bakoitzean egondan garapen hori eta talde bakoitzean hartzen ziren erabakiak. Azken finean da gidoi bat taldekain da, baino danan adostasunekin. Eta gero bakoitzak egizu maso menos lan bat, batek gidoia, beste gidoi teknikoa itxea, beste oskata itxea, eta hola, bentsat aurrea ematen gure lana. Ikasleak aktore ezagunekin aritu dira lanean. Beste batzuen artean, Jose Ramon Soroiz, Loli Astoreka, Asier Ormaza eta Iker Galartza izan dituzte beraiekin. Ziren hasi ginenen, bueno, gidoia bagenduken da, eta zen niotxin behar dugu. Eta hasi ginen, ba, adibidez gure kasuan, ba, Iker Galartza eta Pruden, bai asemanitakoa. Eta esan gendun, hori niotxingo dugu, eta hori igual oso altu apuntatza izango. Eta esan gendun, bueno, hori niotxin dugu, eta albalen bada, ba, alda, eta zeman bada, ba, jungo gajesten dazkenen, ba, airi hotxein, derrepente hasi zien dana baietz esaten da. Gehien ikasi eguna da hori, denbora jakiten, antolatzen, antolaketan. Eta gero, horrelako aktore profesionalekin lan egiterakoan ebai, ikastezu, aipatutako denbora hori amortizatzen, baina beraiek dituzulako aurrean. Eta eake baita amatez izkiuen aholkuk, en plan, igual soinu ez dakit nola egin bazua, igual hobeto kontuz argi horrekin da, zer errepikau, zer ez nondik anasi. Film laburrez osatutako lehen labur metraia izango da geurean, eta ikasleak oso pozik aritu dira. Beti gu gare oituta talde lanak egiten bai, baina igual talde lanak lau, bost pertsonakok, baina ez talde lana ikaskide guztina, oza klase guztina. Zurean zaude, baina baita neko adi baita beste taldien gertatzen denak inesta. Hemen ondak izan antolaketa ikasle guztien artean, kontaktuan, eskoriatzen grabatzen zutenak, ba, bueno, haber arrasaten horbait zegoen, behaiekin kontaktuan jartzeko, aldia zute karri kamara bat, o tripode bat, o zu etorri, eta estra bezala jarri, osea, neuro kontaktuan egon geha. Gure asmua da, behin, bueno, laburra, ja, bat aztien atzi jarri, ja, filuse bat planteatuta, ba, saltzia, zabaltzia, alik eta gehien, ez da, ba, komunikabidetan, estreinaldi bat planteatzen dugu. Gaina dauzkun aktorekin errezagoa izango da zabaltzeko, ze horreke baita laundu.